ni 8 urte ekarri ditut umeok, hasi nintzen Juseinekin, eta gero segituzun arrebak. Gero beste urte baten ekarri nun mature bai, zala lehengusue, baina etzin bate ondo konpontzenean arten, eta gero segitu nun Fatimakin. 8 urteok izan die oso esperientzi ona, anedotake oso onak. Baina eskean daun berokin, nahi gustatuko litzateke, famili berrik, animatzeien ekartzea, zati oso, ez dakit, esaten duzu, zenbat iken dezun bestegati, baina ez, eake pila bat ematen dute. Pena ematen dit, baina, bueno, nire urteke aurrea dijetz, eta ez zin segik ibiltzen naiz batzutan. Zati gu baino, moitu gogoea, juten die erreka, juten die mendia, eta gero nahi izaten du ondartza. Gure txene hondienak ez dio ondartzako izan piztina gehiago. Baina, bueno, pentsatuko zuen bezala, pues, famili gazteko, pareja gaztek atatzen dien, eta segitzen duen. Egie da, nire zenideke asko laundutuen baten bazkaltzea. Ninoa olako etxea esaten zuen Fatimak. Yo me voy donde Joserra, yo me voy no sé donde. Eta, bueno, kuestioa da, gusto egotea 2 hilabeteok. Eta gelditzen zea oso pozik, eak ematen duenakin. Guk ematen duena, baino gehiago ematen digue. Ez zaigu iruditzen, baino egia da. Nik oso esperientzia ona dauket, gustatuko litzateke bakarren batek bilagonan gehiago ekartzen duten. Famili bat bado, 7 urte da markina ekartzen, ni 8 ditut, bestan bat hasten dan, eta segitzen dugu hemen umek ikusten gure balie bezala.